Gaurkoan Usurliko udalak Behemendi elkartearekin elkarlanean abiatutako proiektu baten berri eman nahi dizuegu, baserri konpostaren proiektua. Eta ezer baino lehen, alboan edo atzean ditudanak aurkeztu nahi dizkizuet. Hemen atzean Mikel Zendoia Laskarai, Behemendi elkarteko kidea, eskubian Ibon Goikotxea Arretegi, Usurliko udaleko ingurumen eta nekazaritza teknikaria, eta ezkerrean Koldo Egun Zapirain, hemen Usurliko Lartzandieta baserrikoa, eta baserri konposta martxan jarri duen baserritarra. Eta esan bezala, baserri konposta Behemendi elkarteak eta Usurliko udalak abiatu dugu elkarlanean, eta helburua da Usurbilen sortzen den hondakin organikoa, hondakin guzti hori herrian bertan kudeatzea. Udalak ibilbide luzea du hondakinen kudeaketan, eta prozesu horren hurrengo urratsa da baserri konpostaren proiektua. Gehiegi luzatu gabe, baina gogorazi nahiko nuke 2009an hasi ginela Usurbilen hondakinak atezate biltzen, proiektu aitzindaria izan zen Euskal Herrian, eta datu bat eman nahiko nuke sistema horren eraginkortasuna agerian uzten duena. Atezate biltzen hasi aurretik, 2008an, orduko hartan, hondakinen gaikako bilketa 30%koa zen, hurrengo urtean aldiz, atezatekoa martxan jarri eta berehala 70%ra heldu ginen. Ordutik, sistema hortan, hobekuntzak egiten aritu izan gara, eta aurtengo datua eman nahiko nuke, hondakinen 87%ra gaikabiltzera iritsi baikara. Atezateko hondakinen bilketarekin batera ezin aipatu gabe utzi ere 2011an abiatutako beste egitasmo aitzindari bat, auzo konpostarena. Gaur egun 575 familiak etxean edo auzoan kudeatzen dituzte beren hondakinen erdiak, alegia frakzio organikoa. Eta urteetako gaikako bilketa datu honek erakusten duten herriko hondakinen ezagutzen oinarrituta 2017an jarri zuen martxan Usurliko udalak, Usurbil 00, hondakinen prebentzio eta kudeaketa programa gure ahalmen tekniko eta ekonomikoa mugatua izan arren. Dakizuen bezala, hondakinen kudeaketan, zeroa izaten da sarritan erreferentzia nagusia, eta gure buruarekin zorrotzak izan nahian, 0 bat ez, baizik eta 2 0 jarri genizkion gure ereduari, hondakinen ziklo osoan bikaintasuna helburu. Eta emaitzak eskuetan, bide horretan goaz, naiz eta jakin badakigun badaukagula zer hobetua. Eta emaitza horiek zerbait badira, herri lorpen baten ondorio dira. Errakastaren arrazoi nagusia elkarlana baita. Elkarlana udala eta herritarren artean. Udala eta herritarrok eskutik aritu garelako kolektiboa den erronka honetan. 6 urterako programa bat osatu genuen, eta plangintza hori da gure ibilbide horria eta zerumuga. Eta horren arabera ari gara urratsak ematen eta egitasmo ugari martxan jartzen ere. Eta gaur aurkezten dugun baserri konpostaren egitasmoa, esan bezala lamarko horretan kokatu beharra daukagu. Egitasmo honetan baserritarrak eta landa garapenerako Behemendi elkarteak hartzen dute parte Usurliko udalarekin batera. Proiektuaren funtsa, gai organikoak Behemendiren esku uzten dira, herriko baserritarrek azpiegitura egokien bidez konposta sortu eta erabil dezaten. Hori bezain simple eta hori bezain eraginkor. Helburua beraz, lehen esan dudan bezala, herrian sortutako hondakin organikoa herrian bertan kudeatzea da, ikuspegi zirkularra landuz. Sortutako hondakina naturara itzuliko dugu, kalterik eragin gabe eta modu aprobetxagarrian gainera. Hondakinak beraz, lehen gai bihurtzen ditugu. Hondakinen kudeaketa jasangarrian, ekonomia zirkularrean
eta garapen lokalean oinarritutako proiektua da beraz gaur aurkeztuko deuna. Eta esan, hemen Lartzaindieta baserrian abiatzen dugu, Koldorekin batera, Bemendirekin batera, hau proiektu pilotua da, eta denborarekin zabaldu nahiko genuken proiektua da, proiektu honetan parte hartzeko prest leudeken baserritarrekin batera. Eta orain, Mikeli pasatuko diot hitza. Eskerrik asko, Agutzanen. Ni Bemendi elkartearen izenean nator, eta hemen pixka bat Usurbilgo udalarekin elkarlanean landutako proiektu honen inguruko hitz batzuk behintzat zabaltzeko. Gure elkartean, Bemendi elkartearen helburu nagusietako bat da nekazal eremuko biztanlentzako zerbitzuak antolatu eta sortzea, bizi sortu, antolatu, eta nolazbait ere, beti ere, landa eremu horretan bizi den jende horren beharrak asetzeko balio duten proiektuak izaten dira. Kasu honetan, baserri konposta hemen Lartzaindietan Koldorekin batera abiatzen dugun bide honetan, baserri konpost proiektu honek esan dezakegu bete-betean egiten duela bat esandako gauza hauekin, batez ere bere eguneroko lanean, baserritarren eguneroko lanean osagarria den proiektu bat delako, eta erantzuten diolako behar bati, herrian edo baserritarra daukan behar bati, eta baita ere nekazariaren beraren jarduna bultzatu eta indartzen du. Gure aldetikan gauza gehiagorik ez, Agurtzanek aipatu duen bezala proiektu pilotua den neurrian balioko digu nolazbait ere konposta nola egin behar dugun ikasteko, eta beste aldetikan ere konpostgune bat, baimendutako konpostgune baten funtzionamenduarekin ikastea da helburua eta zabaltzea Usurbilea, eta gure kasuan lan esparrua Donostialdea Bidasoa baiara dugularik, beste herrietan ere sortuko balitz horrelako aukerarik, hemen ikasitakoa espero duguan ere balio izatea. Eskerrik asko. Ni Goiko Etxeanaiz, eta udaletxeko ingurumentean nekazari teknikari moduan, pixu bat azaldu hemen nola egiten dugun baserritarrarekin konposta. Guzti honek bi elementu argi dazka, batetik handa Usurbilen biltzen dugun bi hondakina, eta bestalde, Lartzandietak hemen egokitu duen eremu hau konposta egin ahal izateko. Orduan, urtean gutxi gora bera Usurbilen, 700-800 tona bi hondakin biltzen ari gara azken urtetan, eta horietatik 58 tona baserri honetan kudeatu ahal izango ditugu. Konpostate prozesua nahiko sinplea da, batetik Koldok hemen baserrian daukan oliotegiko isimaurra erabiltzen dugu egituratzailea bezala, konposta egin ahal izateko, bere hondakin bat baliabide bihurtzen dugu konpostatzeko, eta bestetik gure bi hondakina. Bi horiekuen elkartu, hemen nahasketa bat egiten zaio, eta horrekin konpostatze prozesua hasten dugu. Horretarako, Koldok bere gailuak badauzka baserrian, traktorea eta volteadora bat ere bai, dena ondo nahastu ahal izateko, eta nahasketa horren ondoren, jarraipen bat egiten diogu, Bemendi eta udaletxearen laguntzarekin, temperatura, ezetasuna, dena egoki dijoala ikusi ahal izateko, eta prozesua horren bukaeran, lau bostilabeteren buruan, lortuko genduke konposta. Konpost hori baserrian bertan erabiltzeko izango da, eta horixe da, 58 tona modu erraxean, herrian bertan, eta baserritarren laguntzarekin konpostatu eta erabiltzeko sistema bada, gaur erakusten ari geana. Koldugu egun naiz, nire aurrekoak esan da bezala Lartzaindieta baserrian gaude, gure baserrian, eta baserriaren aktibitatea bi zatitetan banatzea, bat zalditegia eta bestea bordatxuri Ollasko aztegia. Lumagorrien barne nago, eta betidanik izan da gure produzitzeko era jasangarri bat eta arduratsu bat aurrera ematea, eta puntu horrekin batera abian jarri dugu konpostatzeko proiektu txiki hau. Gure hondakinak kudeatu eta baita herri organikoa konpost bihurtzeko proiektua abian jarri dugu. Hemen demostratzen da, era bat uztargarri diala gure aktibitatea eta baita konpostatzeko prozesu.
eta besterik gabe, nahi batzue pixkat ikusi lehenengo zatu zen, eta ja, denbora gutxi barru analisi bat egin eta zemuzko karakteristika dazkan ikusti komun izango behar.